Azken prezioa. Kontratatu 17:40 dendetan edo euskaltel.eusen. Bizkaia egiten. AP8an, Kadaguako eta Larrasituko lotunen artean erabateko eten egingo da Arraizeko tunelaren eta Larrasituko tunelen artean, Donostiarako noranzkoan, bihar asteartea gaueko 10 eta goizeko 5 bitartean. Eta BI 2405 errepidean Berriatuan, erreia moztuko da ordezko pasabide arautorekin apirilaren 5 arte goizeko 6 arratsaldeko 8 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Asier Borrero, Gregorio Escudero, Garikoitz Etxeberria, Faustino Marcos eta Irantzu Gaiastegi euskal presoak euskal herriratuko dituztela jakinarazi dute Espainiako espetxe erakundeek denak Eusko Jaurlaritzaren esku dauden espetxetarako mugituko dituzte. Espainiako kartzeletatik Euskal Herrira lekualdatzeko geratzen ziren 5 presoak dira eta modu honetan Etxerat elkarteak eta Sare Herritarra plataformak itxitzat jo dute hainbeste urtez luzatu den sakabanaketa politika. Sareko Joseba Azkarraga eta Etxerateko Jose Morales bozeramaileek aldarrikapen horren alde egin den lan guztia azpimarratu dute. Azkenean iritsi da aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Gabon, Etxeratek eta Sarek presoei lege arrunta aplikatzea izango dute helburu aurrerantzean. Presoei lege arrunta aplikatzeko eskatu dute eta aldarrikapen hori etxera leloaren bidez egingo dutela azaldu dute. Aurrerago helduko diogu gai horri, lehenago baina baditugu beste lerroburu batzuk. Izan ere, frantses estatura begira pentsio reformaren kontrako protestek ez dute etenik. Azken egunotan istilu larriak izan dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziar lurralde osoan. Aiara Durreta. Pentsio reformak tentsioa gogortzen jarraitzen du eta protestek gainera ez dute etenik. Istilu larriak izan dira egunotan Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Parizko gobernuak pentsio reforma 49.3 dekretu bidez onartu ostean egunero mobilizazioak izan dira. Eta testuinguru horretan Elisabeth Borne lehen ministroaren bulegoak iragarri du Bornek aurreikusten duela sindikatuekin eta oposizioarekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosahalmenari eta zerbitzu publikoari buruz izango direla jakitera eman du gaur goizean Frantziako gobernuko bozeramaileak. Krisi soziala eta politikoa eragin du pentsio reformak, baina gai hori baztertzea eztabaidan erabaki du Macronen gobernuak. Lan gatazkekin jarraiki Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek protesta egin zuten atzo eguerdian Bilbon, ELA eta LAB sindikatuek deituta. Lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. Aiara. Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek mobilizazioekin jarraitzen dute. Denbora librea jarri dute erdigunean oraingoan eta LAB eta ELA sindikatuek deitu dituzten mobilizazioak. Igandean horrela mobilizazioa egin zuten eta denbora librearen balio azpimarratu zuten bertan. Lan hitzarmenen negoziazioak bloketuta daudela ohartarazi dute eta akordiora heldu ezean apirilaren 3, 4 eta 5 greba izango dute Bizkaiko merkataritza orokorreko beharginek. 8.500 langile baino gehiagori eragiten dieten hitzarmenak dira aipatutakoak eta aspaldi daude berritu gabe. Hala ohartarazi dutenez gainera aurreko negoziazio bileran patronalak kapilaren igoera eskaini zien, baina horren trukean udako larunbat arratsaletan lan egin behar zuten beharginek eta sindikatuentzat hori onartezina da. Bihar platerean jateko nazioarteko eguna dela aprobetxatu dute Gure Platera Gure Aukera taldeak aldarrikatzeko eskola guztiek eduki behar dutela sukaldea. 17 ikastetxek eskari komuna egin diote Eusko Jaurlaritzaren mendeko hezkuntza sailari euren eskoletan sukaldea eraikitzeko gaur Bilbon. Lortu dugu pizkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planea jada
ildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela Hezkuntza Sailari, eta Hezkuntza Saila eskari horiek aztertzen ari dela. Dena den, argi dago alde batetikan aldaketa bat dagoela, Hezkuntza Saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoa daukaia da, baina egia da pausoak moten doazela. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatikan uste dugu Hezkuntza Sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Eta kulturan gaur antzerkiaren eguna da, eta horren ari da Maialen Marinekin egin dugu hitzordua. Maialen Gaiarreko komunikazio arduraduna da, eta egun honen ospakizunaren bueltan Gaiarre antzokiak eskainiko duen programazioa kontatu digu. Egun potoloa astelenean izanen da, El Gaiarre improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, ibildarra, eta izenak berak dioen bezala improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den eszenatoki horren gainean. Hortaz, oso manaldi interesgarria izanen da. Eta kiroletan Gasteizko Araskitaldea Erreginaren Koparen txapelketan lehiatuko da. Kutxabank Araskitaldeak ostegun honetan Casademont Zaragozaren aurka jokatuko du aurten. Erreginaren Kopa Zaragozan izango da martxoaren 30-tik aprilaren 2 arte. Creo que es un regalo jugar la Copa. Tenemos muchas ganas de ir a Zaragoza. No podemos prometer una victoria, pero sí vamos a luchar y espero que vamos a estar aquí celebrando. Ongetorriak gurean gaur gaueko albistegira. Ostiralean iragarri zuten Espainiako espetxe erakundeek azken 5 euskal presoen euskal herriratzea eta Bingen Zupiria Eusko Jaurlaritzaren bozeramaileak adierazi zuen urte askotako lanaren emaitza dela, baina lana etzaia amaitu. Azaldu dutenez aurrerantzean presoen etxeratze prozesuan eragitea izango dute helburu, legeak zehazten duen ibilbidearen arabera. Azkenean iritsi da aspaldi egin nahi genuen agerraldi hau. Ia 35 urte eta gero esan dezakegu urruntze politikaren amaiera iritsi dela. Azkenean lortu dugula. Behingoz iritsi dela euskal presoak Euskal Herrira ekartzeko egin den lan nekaezinaren emaitza. Amaitu egin da izugarrizko sufrimendua eragin duen ado latz hau. Milaka kilometro egin ditu, dozenaka istripu gertatu dira, milatik gora zauritu egon dira, eta ezin dugu ahaztu 16 lagun ditugula, 16 pertsona gelditu direla bidean. Esperantzaren
Euskal presoen sakabanaketak hainbat hamarkada daramatza, eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu, eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Gure postasuna neurrikoa izan behar da. Ezin dugu hainbeste min eta sufrimendu ahaztu. Oraindik ere emateko dauden beste pausuen bidean eta konpromisoan jarraituko dugu. Zeukan zentzurik eta ondo dago. Ez dut uste ospatzeko gauza bat danik eta ez ziklo baten edo era baten amaieri. Bizi osorako zigorrik ez lelopean, Rubenatx Roiz Iruñeko presoaren etxeratzea exigituko dute, arrotxapean apirilaren batean, Iruñeko presoari ezarritako 7/2014 legearengatik. Lege honek ez ditu kontutan hartzen preso honek Frantzian betetako 16 urteko espetxe zigorra. Zazpi/2014 legearekin aplikatzen zaion salbuespen araubidea salatzen dugu. Lege honen aplikazioak askatasunik gabeko pertsonen giza eskubideak urratzen dituela uste dugu. Jonek, ia 16 urteko zigorra bete zuen Frantziako espetxeetan. Europar Batasunak arau bat eman zuen, eta arau horren bidez, lortu nahi zen Europako zigor arloko epai guztien eragina baliokidea izatea. Horrek, esan nahi du, ebeko espetxeetan betetako zigorrak zenbatu egin behar direla. Jon Rubenatxen eta beste 51 presoen kasuan hori ez da gertatu. 55 urteko espetxealdi efektiboa estalitako biziarteko kondena baten baliokidea da. Hori ezin dugu onartu. Jonek espetxerako bidea egiteko duen eskubidearen urraketa salbuespenezko espetxe politika baten ondorioa da. Hau guztiagatik, gure ekimenarekin bat egiteko eta apirilaren batean bizi osorako zigorrik ez, etxera leloarekin burutuko dugun manifestazioarekin bat egiteko gonbidapena luzatzen dizuegu. Grebei dagokionez, Frantziako erretreten erreformaren aurkako mobilizazioek eta protestek ez dutetenik. Egunotan hainbat istilu eta protesta egon dira estatuko hainbat herrialdeetan. Kaleko hainbat osagai ikusi dira sutan eta suhiltzaileak ere protestetara batu egin dira. Pentsio reforma onartu zuten bozketarik gabe 49.3 dekretu erabilita, eta horrek haserrea piztu du gizartean. Lege proiektua onartu ostean egunero protestak egon dira Ipar Euskal Herrian eta Frantziako lurralde osoan. Tentsioa gogortzen joan da gainera, istiluak izan dira, eta horren ondorioz 100 pertsona atzilotu eta zauritu dituzte poliziek. Asteartean araber beste grebagun batera deitu du intersindikalak iparraldean zein Frantzian. Erreforma onartu zutenetik egiten duten bigarrena, baina mobilizazioak hasi zirenetik deitzen duten 10. Krisi politiko eta soziala eragin du pentsio reformak. Hala Elisabeth Borne Frantziako lehen ministraren bulegoak iragarri du, Bornek aurreikusten duela oposizioarekin eta sindikatuekin biltzea. Hala ere, negoziazio horiek erosalmenari eta zerbitzu publikoei buruz izango direla jakitera eman du goizean Parisko gobernuaren bozeramaileak. Hau da, baztertu dute pentsio reforma eztabaidagai izatea. Bestalde, Eusko Jaurlaritza diru sarrerak bermatzeko errentaren bidez gastu soziala pentsiodunen kontura murrizten ari dela salatu du Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak. Iazko abenduan onartu zen lege berriaren lege hori etzi sartuko da indarrean eta gogorarazi dute 2008ko legeak
20. artikuluan arautzen zuela pentsiodunek gutxieneko soldataren 100%eraino osatu zezaketela pentsioa. Egun, eskatzen duten 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berdinduko luke horrek, baina Jaurlaritzak 2019an baliogabetu zuen artikulu hori. Mitxel Lakuntza Ela sindikatuko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Ostiralean iragarritako sakabanaketaren amaiera albiste ona dela azpimarratu du. Dena den, salatu du presoei salbuespenezko legedia aplikatzen zaiela oraindik. Sarek esandakoarekin bat gatozela. Ustute albiste on baten aurrean gaudela, halakotan ere begirada retrospektiboekin begiratu behar da jakiteko hemen ze gertatu den hainbat urtetan eta zenbat sufrimenduak ekarri duten halako neurriak eta esango nuke hori albiste on baten aurrean gaudela eta gogoratu behar dela hemen ere oraindikan salbuespen egoera baten gaudela eta graduen progresioari buruz hitz egiten dugunean oraindikan hor ez dela ematen ohiko legeldiaren aplikazioa, baizik eta beste bat, ez? Eta orduan, esango nuke ere bai, dispersioaren edo sakabanaketaren bukera horretara iritsi baldin bagara ere, oraindikan badaudela kaleratzeko eta aldarrikatzeko hainbat kontu. Lakuntzaren esanetan eskribaren pentsio reformak murrizketak dakartz, aurreko erreformetako neurri bakar bat ere ez du indargabetzen eta alderdiei eskatu die ez dezatela ezkutatu erreformaren zati ilun hori. Horrez gain, Lakuntzak gehitu du pentsio publikoen gastu muga handitzen bada murrizketak etor daitezkeela. Hori horrela, eredugarritzat jo ditu Frantziako estatuko mobilizazioak eta nabarmendu du agenda politikoa baldintzatzeko gai izan direla. Esango nuke hor, gertatzen ari den albisterik nagusiena hori dela, mobilizazio sozialak duen indarra, eta jendea antolatzen denean, jendea kalera ateratzen denean gauza baldintzatu daitezkela. Mantentza idei horiek oso importantea dira, eta halako gauzak egiten direnean besteak beste ultraskuinei, indar ultraskundarrei kentzen zaie indarra agendatik, eta beste gauzetaz hitz egiten da, ez? Eta nik esango nuke hori dela albisterik onena batzutan gero halako egoerek azalpen horiek izaten dute, jendeak esaten du, bueno, eta Frantziar estatuan zergatik jendea jubilatzen da 72 urtekin. Aurretik borrokarako tradizio bat egon delako. Eta egia da, eta hor Frantziar estatuan gauza bitxi bat pasatzen da, gero egia da ez dagoela sektoretan, sektore publikotan bai, edo garraioekin lotutako sektoretan bai, egoten dira grebak, baina enpresetan eta arlo pribatuan oso greba gutxi dago Frantziar estatuan, baina ordea, halako greba orokorretan eta halako gauza defenditu behar dienean indarre handia dago, eta ikusten dena da hori, ikusiko dugu, non bukatzen dena, eta ikusiko dugu ez jarraipena duten mobilizazio horiek, baina momentuz ikusi duguna da baldintzatzeko agenda gai izan direla, gobernuak atera behartzen duela nahi ez duen bide batetik, eta ohikoa ez den bide batetik aprobatu izan du erreforma hau, eta, bueno, nik guk pensatu nahi dugu greba honek eta mobilizazio hauek jarraipena izango dutela, eta erreferentzia bat bihurtzen direla ere Europa osorako. Lan gatazkekin jarraiki Bizkaiko merkataritza orokorreko langileek protesta egin zuten atzo eguerdian Bilbon, ELA eta LAB sindikatuek deituta, lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute. De que nos traten, porque así nos sentimos, ¿verdad, chicas? Como personas de usar y tirar. Y de que además traten de exprimir nuestra salud, porque es que no... Bat egin ziguten, KPI-aren igoera onartuko lukeen proposamen bat, baina nolabait horren trukean planteatzen dutena da, udako larunbat arratsaldeetan lan egiteko aukera kontemplatzea. Akordio bidez, baina lan egiteko aukera. Hemen kontua da, akordioak enpresa askotan trampa bat direla, ez? Enpresa handietan agian badago langile antolakuntza bat eta gaitasun bat enpresarekin negoziatzeko,
baina realitatea da hemen sektore honetan enpresa gehienak txiki eta ertainak direla, langileek ez daukatela ordezkaritzarik, beldur handia dagoela, eta beraz akordioak bukatzen duela izaten enpresak nahi duena. Eta guk hori nolabait blindatu egin behar dugu. Azkenean, hitzarmen sektorialen indarra da, bere lan zentroan bakarrik dagoen pertsona horrentzako ere zorua eta babesa dela, eta guk hori izaten jarrai dezan nahi dugu. Eta Alemanian herrialdea geldiarazi du azken urteotako garraio grebarik handienak. Hegazkin, tren eta autobus zerbitzuei eragiten die 24 orduko lanuztea da, eta Bilboko aireportuan esaterako 16 hegaldi bertan behera geratu dira. Sindikatuek inflazioaren araberako soldata igoera eskatzen dute, 10% igoera hain zuzen ere, eta gaur hasi dute patronalarekin 3. negoziazio erronda. Eta gaiz aldatuta etxean bai etxez etxeko zaintza eta teknologia biltzen dituen proiektua da, eta Arabako Foru Aldundiak etxean martxan jarriko du apirilean. Hasieran proiektu pilotua izango da, eta 50 adineko pertsonei eta desgaitasunak dituzten pertsonei eskainiko zaie. Profesional talde batek plataforma baten bidez arriskuak detektatu eta pertsona bakoitzari jarraipen zuzenagoa eskainiko die. Eta ikastetxeekin jarraiki bihar, Platerean jateko nazioarteko eguna dela aprobetxatu du gure Platera, gure aukera taldeak, aldarrikatzeko eskola guztiek eduki behar dutela sukaldea, Iara Durreta. Eskola eta institutuetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailari 17 ikastetxe publikok. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak. Hori nahi dute eta hori lortzeko bidea lehenengo urratsa eskoletan sukaldeak egotea dela deritzote. Horretarako gure Platera, gure aukera izeneko kanpaina abian da eta mugimenduari esker dagoeneko hainbat urratz eman dira. Adibidez, 2019-2023 hezkuntza azpiegituen planak jasotzen du 6 sukalde eraikitzea, baina momentuz soilik 2 eraiki dira. Horregatik diote ordezkariek urratzak ematen ari direla, baina oso moteldoa zela. Ikastetxeetan sukaldea eraikitzea. Hori eskatu diote 17 ikastetxe publikok Jaurlaritzako hezkuntza sailari. Bulkada bat eman bertzaio, eskaera hauei eta hezkuntza saila hasi behar da, lehen sukaldeak egiten, sukaldea egiteko aldaketa bat dagoela, hezkuntza saila ja ari da sukaldeak egiteko asmoak daukaia da, baino egia da pausuak motel doazela. Kalitatezko menuak, osasungarriak eta jasangarriak aldarrikatzen dituzte, eta hori lortzeko bidean lehenengo urratsa ikastetxeetan sukaldea izatea dela deritzote. Guk argi daukagu eskolan sukaldea izatea abantaila handia dela eta bermatzen duela eta aukera ematen duela menu osasungarriak eta jasangarriagoak egiteko. Horregatik uste dugu hezkuntza sailak bermatu behar duela ikastetxe guztietan sukalde bat izatea. Horretarako gure Platera, gure aukera izeneko kanpaina abiatu dute eta mugimenduri esker urratsak eman badituzten arren pausoak oso motel doazela ohartarazi dute. Errealitatea aldatzen ari da azken urteetan ikastetxe publikoetan. Orain dela urte gutxira arte, sukalderik gabe egiten ziren ikastetxe publikoak, eta orain lortu dugu pixkanaka aldaketak egitea. Hala, 2019-2023 azpiegituren planean jada, ildo estrategiko moduan jasotzen zen sukaldeak egitea ikastetxe publikoetan. Eta plan horretan 6 sukalde eraikitzeko helburua jasotzen zuen plan horrek. Hala ere, esan behar da baita ere, plan hori 2023an amaitzen da eta momentu 6 urtetiken 2 bakarrik egin direla. Bestalde, egia da baita ere, beste ikastetxe batzuk sukaldea egiteko eskaera egin diotela hezkuntza sailari, eta hezkuntza saila eskari horiek aztertzen ari dela. Duela 3 aste martxan jarri zuten kanpaina eta aurreikusten dute ikastetxe gehiago atxikituko direla. Izan ere, egun 500 ikastetxe baino gehiago daude Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta soilik eren batek du sukaldea. Horregatik hezkuntza publikoa kalitatezkoa izateko kalitatezko janaria ere exigitzen dute. Eskola publiko kalitatezkoa izateko, gero eta gehiago ezinbesteko baliabidea dela ikastetxean bertan sukaldatzea.
UEMak egiturazko neurriak eskatu ditu euskararen erabilera sustatzeko. 100 herriko langa gainditu du, beste 4 herri onartuta, Arrankudiaga, Arruazu, Doneztebe eta Etxebarria. Horrela, UEMak Euskal Herri euskaldunaren orubeak sendotzeko konpromisoa hartu du. Eta gure lokanta berriekin amets egingo duten aur jaio berriak esnatu daitezela euskararen herrira eta zorioneko. Euskararen aldeko herri mugimendutik sortu zen. Euskaraz bizitzea erabaki zuten hainbat udalek eta horretarako zituzten zailtasunen aurrean elkartu egin ziren. Ilusio handiko ezin dela, bai matraka handiko epe bai. Aizarnazabalen udalerri euskaldunen eguna antolatu eta 17 udalen artean UEMa sortu zen, 1981an. Arrezkero, euskararen lurgunea zabaltzen eta sendotzen joan da, eta gaur egun 100 udaletara iritsi da UEMa. Euskaraz bizi nahi duten udalerriei erantzuteko, lehentasunezko 3 ildo estrategiko lantzen ditu UEMak. Udalen eta udalerrien euskalduntzea, euskal hiztun komunitatearen ahalduntza eta sentsibilizazioa, eta udalerri euskaldunen zaintza eta garapena. Eskerrik asko orain arte egindako bideagatik, zorionak eta segi lanean. Eta hauteskundeen atarian, Euskal Herrian euskarazek euskararen ofizialtasunaren gaia agenda politikoan lehen lerroan txertatzea bultzatu nahi du. Nafarroan euskararen ofizialtasuna onartuko duen euskararen lege berri bat aldarrikatzeko hainbat mobilizazio egingo ditu apirilean eta maiatzean, bada garaia euskara ofiziala eta kitxo lelopean. Kultura arlora egingo dugu salto orain, izan ere antzerkiaren mundu eguna dugu gaurkoa. Horren harira, Maialen Marin Gaiarre Antzokiko komunikazio arduradunarekin izan gara antzerkiaren eguna nola ospatuko duten jakiteko. Martxoaren 27an antzerkiaren eguna ospatzen da, eta Gaiarre Antzokian pasaden astean hasi ziren ospakizunekin. Hortziralean Jerma Antzezlana plazaratu zuten, Maria Goirizelaiak egin duen Lorcaren egokitzapen garaikidea. Protagonista Max sarietarako hautagaia den Ane Pikaza, eta amatasunaren inguruko tabuak apurtzen saiatuko dena. Igandean, todas las canciones de amor Antzezlana izan zen, Eduard Fernandezen esku. Eduard filmografia luzea duen aktorea da, bai antzerkian, bai telebistan, baina hause da bere lehendabiziko antzerki bakarrizketa. Amari egindako omenaldia. Ama guztiei egindako omenaldia. Azken egunetan dagoen emakume bat hezur mamitzen duena. Bidaia emozionala eta humorez josia. Egun potoloa astelenean izanen da, El Gaiarre improvisa antzezlanarekin, gainera konpainia naparra da, iruindarra, eta izenak berak dioen bezala, improvisazioa da konpainia honen espezialitatea edo korea. Hortaz, egingo duten gonbitea oso interesgarria da, nik uste jendeak oso ondo pasatuko duela, improvisazioa izanen dute, publikoarekin interakzioa, publikoaren parte bati ere gonbidatuko diote agertokira igotzeko, publikoak ere erabaki ahal izango du zer den gertatuko den eszenatoki horren gainean. Hortaz, oso manaldi interesgarria izanen da. Eskaintza zabala egiten du Gaiarre Antzokiak 1851 urtetik, eta antzokira bisita egiten duen publikoa ere oso anitza izan da beti.
Ikuskizun bakoitzak badauka bere pertsonalitatea, eta orduan horrek ekartzen du publiko zehatz bat. Oso interesgarria da hemen Besaulkien patioan atzean ipintzea eta ikuskizun bakoitzarekin ikustea zer nolako publikoa dakarren. Kasu batzuetan, ikusten duzu nola batez besteko adina jeitsi egiten den, ez? Oso normala izaten da, zehazki, umorean, bakarrizketa batzuekin eta hori igartzen da. Umorea oso generazionala delako, ez da? Belaunaldi bakoitza badauka horrelako umore bat. Beste kasu batzuetan, badaude antzezlan batzuk oso intergenerazionalak direnak. Baino bai, noski aldatu egiten da, aldatu ze dijoa eta oso anitza da. Sami Ayoub aktore egipziarrak antzerkiaren nazioarteko eguneko mezuan erranduenez, antzerkia da, jatorrizko esentzian, gizakiaren ekintza hutsean oinarritzen dena. Hau da, bizitzan. Era berean, Iruñako kaleetan izan gara herritarrei antzerkiaz galdetzeko. Leire Martínez. Izan, ala ez izan. Antzerki egunaren bueltan, Gaiarre ingurura hurbildu gara, iruindarrek antzerkiaren eguna nola ospatzen duten jakitera. Bai, bueno, ez naiz joaten asko ikustera, baina bai, txikitan jaten nintzen eta bai, gustatzen zait. Bai, gustatzen zait? Ez asko, egierran ez. Ez dut asko maite. Bai, egia esan ez. Ez gaira asko joaten. Bai. Batzutan joaten naiz. Bai, asko gustatzen zait. Normalean, urtean 4 edo 5 aldiz etortzen naiz. 2 alditan urtero edo horrelako zerbait. Finaldean izan zen ikastolakin. Eta orain dela 3-4 urte. Bai, hortikan. Ez, baina izango zen txikitan. Ez dakit. Ikastolarekin bai, baina ikastolatik kanpo egia esan ez dut oroitzen. Osa hori, eskolarekin bai jun garela, baina bestela ez. Komedia. Bai, komedia. Denetarik pizka bat, bai. Bueno, flamenko, gustatzen zait, edo euskal dantzak, ere hemen Gaiarrean txokian antolatzen dute eta etortzen naiz. Eta gero, egunaren arabera, aktor edo aktrizen arabera, ezagunak badira, agian etortzen naiz ere. Bai, obra gustatzen bazait, joaten naiz, animatzen naiz, bai. Komedia, nik uste dut komedia. Bai, ongi pasatzen dut, bai. Komedia, nahi hogeit komedia. Ez da... Osea, nik uste dela ez dagoelako eskaintza asko. Eta gero, ni ez naiz hemengoan, Donostikoa naiz, eta han ez dago asko ikusteko. Ni bai orain hemen bizi naiz, eren hemen ikasten dut, eta egia zen, ez naiz enteratzen antzerkia daudenean eta ez dakit zergatik, baina ez gera enteratzen normalean. Ez dakit, ohiturak ja igual galdu ditugu pizka bat, edo igual zinemara edo ez dakit. Beste motatako denbora pasa ditugu, ez dakit. Ez dakit, nik uste dut azkenean da gauza bat nola hasten dela, ez? Agian nahiago dute zinemara joatea edo lagunekin zerbait hartzera joatea, ez dakit. Suposatzen dut, ohitura galtzen dutelako. Bai, beste garai batzuk dira, eta, interneta, Netflix, drogak... To be or not to be? That is the question. The world is but a stage, and we are players on it. Antzerkia, bai! Antzerkia, bai! Euskal Herriko Txistulari Elkartearen urteko batzarra ospatu dute Legazpin urtero, 7 herrialdetako batean txandaka antolatzen du elkarteak txistulari eguna, eta aurten Legazpi alaitu dute kalejirek txistu doinu kontzertu eta lagun arteko bazkariekin. Lehenengo momentutek izan da plazer baina Legazpin gure batzarra orokorrerako puntu edo aukeratzea.
daukagu batzar orokorretako gure ikurrak diren txisto eta bolina, eta hau egiten dutzu zuretzako eskerrona dirazteko eta. Eta Iruñean erraldoi eta kilikien konpartsak karrikak musikaz eta kolorez guzti zituen larun batean ezoiko karrika dantzan. Goiz guztian zehar Iruñeko hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Iruñeko erraldoi eta kilikien konpartsak karrikak musikaz eta kolorez guzti zituen ezker eskuin larun batean ezoiko karrika dantzan. Goiz guztian zehar, festa koloretsuak hartu zuen Iruñeko hiria. Hiri gorputza ondare inmaterialeko kultur ondasun izendapena ospatzeko. Urtarriaren 28ean Nafarroako gobernuak interes kulturaleko ondasun inmaterial izendatu zuen segizio horren ospakizun eta ikusgarritasun publikoko ekitaldi batean. Un paso más en la preservación de un patrimonio que seguirá perviviendo con el paso de los años si las instituciones y la sociedad seguimos aunando esfuerzos para su conservación y vitalidad, y para que siga siendo una herencia que dejamos a las siguientes generaciones, que parte de un sentimiento y de una manera de vivir en común lo que nos une. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Ekitaldi nagusiak Nafarroako Jauregiko lorategian eta Udaletxeko plazan ospatu ziren. Eguraldia lagun, erraldoi, kiliki, musikari eta duguna dantza taldeko dantzariak, iruindarrak karrikara aterarazi zituzten eta milaka izan ziren, egun berezi honekin gozatu zuten iruindar zein bisitariak. Eta Araban ikusten duzuna eta dena ikusezinaren indarra lelopean, maiatzaren 2tik 7 izango da komedialdia Gasteizen urte honetan. Antzerkiak, kaleak eta herriko denda txikiak ikuskizun eta komedia jardueren protagonistak bihurtuko dira. Jaialdia 4 sailetan banatuta egongo da, zenbait jarduera desberdinekin. Arabatik mugitu gabe, Katuko Muñoak Arabako bertso kuadrilla arteko txapeldunak izan dira. Duela 2 hilabete hasi zen Arabako bertso kuadrilla arteko txapelketaren 7. edizioa eta asteburu honetan Laudion finala izan da. Nik nahiago izaten dut erdik aldean. Krisarekin hasita inora ez goaz, nahiago margotzea hori koloreaz. Odei baten itxura pentsatzen ari naiz, borobilago ikusten dugu guk hori maiz. Egun eguzkitxutan presentea dago,
Eta hotzetan ere egin daba, klaro. Bueno, obiektu handi edo da txikia. Ez dela objektua jo eze mania. Mania persekutoria ari zait gaur sortzen. Ez gutxienezuk hori baduzua faltzen. Abitza izango da orduan hitz hori. Ezetz antia entzun behar duzu ongi. Nikoliz platanoak arotu nitzake, baina animaliek ez duteite kalte. Hernanira egingo dugu salto. Orain izan ere udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakumeak eta transpertsonak aitortzeko sedearekin. Ibilbidearen parte izendatu dituzten herriko 10 puntuetara bisita gidatua egin dute herritarren parte hartzearekin, Gudarien plazan hasi eta kulturarteko plaza feministaraino. Hernaniko udalak berdintasun kontseiluarekin batera ibilbide morea aurkeztu du emakume eta transpertsonak aitortzeko. Eta horretarako Hernaniko zenbait gune, hain justu 10 gune hautatu dituzte horiei izena emateko. Hemenatzean ikusi dezakezu Hernaniko mapa eta ibilbidea. Proiektu hau aspaldi dani sortu zen, orain dela 10 bat urte hasi ginen, kale izendegia lantzen. Hartu genuen Hernaniko kale eta plazen izendegia eta ikusi genuen 80 kale edo plaza izen zaudela, eta horietatik 27 gizon izena zaukatela, gizonak errealak izena bizenekin, eta aldiz emakume errealik etzegola. Referente femenino bakarrak zian Ama Berginak eta Agustina, Ave Maria eta olakoa genitula, baina ez genula emakume referenterik. Eta iruditzen zitzaigun oso beharrezkoa aldatzea, ez? Azkenean kale eta plaza izenak erreferente dira, ezakin zein bizi da hemen, bestea, orduan importantea dela geroko belaunaldiei ere transmititzeko orduan, ez? Eta esaten genuen, zergatik ez daude emakumeak, ez? Emakumeak ere gure historian eta gure herrian ekarpen handia egin dute, baina aldiz ezabatuak izan dira. Orduan hortik tiraka hasi ginen eta bagenun Andre kale deitzen zen kale bat, gure amonei eta entzun da oroimenean Andre kale deitzen ziotela, baina ordu hartan kardabera zala. Eta bueno, batzuk hasi zian ikertzen, artxibotan, eta kostazitzaigun topatzen, baina azkenean topatu genuen eta artxibotan ofizialki Andre kalea izan zen urte batzutan. 2014an lortu genuen izan aldaketa ofiziala, eta 2015ko otsailean inauguratu genuen. Plakak esaten duen bezala, garai batean Andre kalea izandakoa berreskuratu da, historia ofizialetik naiz espazio publikotik desagerraraziak izan diren emakumeen omenez. Eta esan genuen, Andre kale oso ondo dago, emakume guztiontzako kale bat da, baina behar ditugu emakume errealak ere referenteak, eta geroztik sigea ikerketak egiten eta lanak egiten, eta lortu ditugu 10 geltoki edo deitzen diogun ibilbide more hau. Bertan badaude emakume errealak izena bizenekin, baina baita ere, adibidez, emakume langileen, industriako emakume langileen ibilbidea, ez? Hemen Hernanin industriak garapena handia eukizun eta emakume pila bat etorri zian lanea industriara. 1999tik 2015 Euskal Herrian zein Hernanin industria garapen itzala izan zen. Etorkin askorekin batera emakumeon lan munduratzea ere ekarri zuen. Gero labaderoare bai, emakumeak erropa garbitzea jutezia, baina baita ibiltzean kontu kontari eta esaten dugu gune politiko bat ere dela, ez? Beraien egunerokoa da zitzeite zutelako eta librezialako ere muortan, ez? Elkargune bat zan, bai, emakumeen elkargune bat, non dena partekatzen zan, aitzakia zan batzutan erropa garbitzea, edo zein trapu hartzen zuten erropa garbitzea juteko, eta elkargunea egunerokoak banatzeko. Lana eta plazerra elkarrekin. Azaroako 25 plazere bai dakagu, indarkeria matxistaren kontrako eremu bezala, hemen bi hildako ditugu, indarkeria matxistak hildako 2, eta Nahikoa da indarkeria matxistarekin. Transpertsonek Hernaniri egindako ekarpena ere aitortu nahi izan dute. Hemen ere uki genuen kasu bat, Aimar Elosegi Moiorena, bere buruaz beste egin zuen transexuala, eta iruditzen zitzaigun emakumez gain ere bestelako gorputzei ere eman barzaiela
lekua, erakutsi zigulako zertan transexualidadea, orain dela 10 urte ez genekilako zertan hori, eta izan zalako herri bat ikasten jundana, ez? Zentzu hortan, eta horri ere bai, bere leku eman nahi izan diogu, eta memoria ariketa bat esate genuen inbiar degula, herri bezala, pertsona askez osatutako herri bat nahi degulako, ez? Moiok bidea transpertsona askori irikizigun, neri irikizidan. Herri hondan memoria bat utzi du, eta horrek bidea asko erreztu digu. Eta transkolektiboa ikustaraztea, eta herri gisa memoria eriketa egitea da kale honen asmoa. Orduan, 10 geltoki edo lotu ditugu eta ibilbide more bat egin dugu. Esan nahi dugu, hemen eta lezer bukatzen, hasiera badala, eta jarraitu nahi dugula, gure kale eta plazetan bestelako erreferentziak ere ukitzen, orduan, gonbidatzen zaituztegu proposamenak eta balin baituztu egitera. Emakume referenteak importanteak dialako, eta ikusten badute bere garaian emakumeen askatasunaren borrokan lan egin zutenak, edo ez egokien leku batetik ateazianak, edo behar ditugulako referente emakumeak ere, hurrengo belaunaldi transmititzeko. urtean Arabako eta Bizkaiko espetxetako presoekin lan egiten hasi zen Gaztedi taldea. Errugbiaren bidez, errespetua beste balore batzuk ikastea da ekimen honen helburu nagusia. Gaztediko zenbait kide antolatzen dute ekintza, eta astero espetxetara joaten dira animatzen diren presoentzat entrenamenduak prestatzen dituztelarik. Latinoamerikan errugbiak kirolaren bidezko gizarte eraldaketa eta berreziketa ekimena aurrera eraman zuten Argentinako zenbait espetxeetan. Helburu nagusia da kartzeletan galtzen diren habilidadeak berreskuratzea kirolaren bitartez eta era berean errespetua eta beste baloreei garrantzia ematea. Gaztedi taldeak 2016 urtean martxan jarri zuen ekimena Arabako espetxean. Astero Zabaiara joaten dira eta bertan entrenamenduak antolatzen dituzte. Ekimenaren gaur egungo xedea da talde bat osatzea eta kalera ateratzea, ez soilik partidak jokatzeko, ere ikusteko telebistan denok batera edo gamarran zein lakuan. Hasi ginen 2016an ikusi genuen Latinoamerikako kartzeletan egiten ari zirela horrelako proiektuak eta emaitza superonak ateratzen hasi ziren orduan. Hasi ginen hemengo kartzelan planteatzen eta eraman genuen aurrera hori 2016an, irailean. Hitz egiten, gu ere juten ginen inklusioarekin Valentziara eta bertan ezagutu genuen tipo batek. Eta bere egon zen Argentina eta hasi zen horretaz hizketan eta zen genuen hasi gaitezke zeo zer begiretan, ikusi genuen ere YouTuberen bidez Venezuelan ere egiten zela, zergatik ez da hemen egingo. Gure helburu nagusia da denbora librea era positibo batean erabiltzea. Ez da igual justo errugbia egitea, baizik eta kirola egitea eta kirolaren bitartez ikastea errespetua eta beste balore batzu. Ekintza bat hartzea eta ekintza horri tresna erabilera eman eta tresna horrekin bakoitzaren kapazitate edo habilidade horiek balantzea eta era positibo baten. Igual zu gartzelan egoten bazara ez dakizen bat urtetaz galtzen dituzu habilidade batzuk edo egiteko era batzuk eta gu bertara goaz, energia berri batekin. Hemen Gasteizen dago Komision Ciudadana Antisida eta beraiekin egin genuen proiektua eta beraiekin sartzen gara voluntario moduan. Orduan hori guztia beraiek egin dute, beraien laguntzarekin egin dugu. Kontaktuak lortu, aurkeztu eta bar. Berez, pasatzen dizkiguti lista batzuk eta lista horretan dauzkago igual 50 pertsona, bai emakume bai gizonezkoak, Zabaia da mixtoa. Eta bertatik ateratzen dira igual egun baten 10, egun baten 30, azkenean espetzea da eta bertan igual aste baten daukate a komunikar, ateratzen diresenak, destino, bizitak eta olakoak, orduan inoiz ez dakizu zer gertatuko den. Aurten alako zer, pandemiatik aurrera geratu ginen un poco flojo, baina pixkanaka jendea goaz errengantzaten eta hor goaz.
Hasiera batean hasi ginen, edo gure planteamendua zen joatea ian behin, baina eskatu zuten lehenengo entrenamenduan etortzea astero, orduan hasi ginen astero egiten. Ere egiten genuen alde batetik mutilekin eta gero beste aste batzuetan neskekin. Eta ere eskatu zuten, boladak daude, baina orain momentu honetan gaude mistoa egiten. Eta hori, entrenamenduak eramaten ditugu voluntarioak. Bai, astero hartzen du batek ardura hori, eta zuk eramaten duzu, más o menos hau egingo dut, ondo iruditzen zaizue, bale, laguntzen zaitut honekin, tal, eta azkenean ardura horiek rotatzen doaz. Eta igual ez du egiten errugbiko entrenamendu espezifiko bat, igual justo etortzen direnak ez dakite zer, edo ez dira abiak eta egiten ditugu jolasak, eta jazta. Txiago Zabaian, bertako lurra da kantxa bat, eta ostia, zaila da. Eta berez hori egiten duguna, hasieran esan genuen, hasi gaitezke pila-pilasekin. Pila-pilasean sartuko dugu baloia, sartuko ditugu arau berriak, pila-pilasekin hasiko zaitezkete pasatzen, baina gero pasatzen bakarrik atzera. Eta zoaz eskalonatzen eta ja badaukazu más o menos rugby partidito bat. Beti superona, begia esan da, bai. Eta pandemian bueltan, harrera izan da superona. Igual... orain daude 50 apuntatuta, baina lehen ez zeuden. Ez. Lehen bakarri geneuzkan igual 15 hasiera baten. 15 etortzen ziren hori bai. Eta neskekin beti izaten dugu arazo gehiago. Gutxi ateratzen dira, ateratzen baldin badira igual parte hartzen dute hasieran, baina gero ateratzen dira, egon behar zara superpendiente. Ez ditugu ateratzen, ez gara ateratzen oindikan. Ze beti egon gara hor ateratzekotan, baina eske justo ateratzekotan gondenean hasi izan pandemia. Eta ez da, ateratzeko behar ditugu kondizio asko, eta berez talde on bat eukitzea, talde bat konprometituta da ona, eta gero ja administrazioarekin hitz egin beharko genuke depende zer daukagun. Kontatu, hau daukagu, aurre egin dezakegu, baina, klar, eske oin hasi gara kasi berriro. Orduan, egia da, hasi garela ja talde maju bat eukitzen, establea dana, justo beste gunean konpentatu genuen entrenamendu bukaeran, eta igual hasi gaitezke planteatzen irteeraren bat egiten. Baina ez bakarrik igual partidu bat jokatzeko. Ere partidu bat ikusteko, edo bai hemen Gamarran lakuan edo taberna baten. Da talde momentu hori bilatzeko. Kirolekin jarraiki, Xabi Tolosari elkartasuna adierazi diote Anoetan, binakako finalaren atarian geratu ondoren, igande honetan, Altuna 3. eta Tolosa 19-15 irabazten ari ziren Elordi eta Zabaletaren aurka. Partida erdian, zuntz haustura bat izan zuen Tolosak, eskuineko hankanala, Tolosak erabaki zuen jokatzen ez jarraitzea, hortaz, Elordik eta Zabaletak jokatuko dute finala. Partida lesioaren unera arte kolore gorriko izan zen ere Altunak eta Tolosak hasieratik agindu zuten, hasieran distantzia laburragoekin, 3 eta 1, 5 eta 2, 7 eta 4 aurretik joan ziren, 12ko atsedenaldira ere aurretik iritsi ziren, eta partida puntu honean zuten, baina 19 eta 15ko batantu horretan min hartu zuen Tolosak, eta ezin izan zuen jarraitu pena bat, eta modu horretan Altuna eta Tolosa kanpoan gelditu dira, eta Elordi. Eta hori, azkenin kriston penia botuzte bera itxik eta hoxe, azkenin finalerako txartela, baina triste. Bestalde, Turraren nazioarteko jartzuna baliatu nahi du gure eskuk erabakitzeko eskubidea aldarrikatzeko. Frantziako Turreko 3 etapak Euskal Herrian hasi eta bukatuko dira oso-osorik. Horren harira, gure eskuk Euskal Herri osora zabalduko den ekimen bat aurreikusi dute. Bilbotik Baionaraino ikurrin uholdea ikusarazi nahi dute eta hainbat leku esanguratsutan airetik hartzeko moduko irudiak sortu. Horrez gain, inoiz egin den ikurrinik erraldoiena egitea hartu dute helburu. Egun onda, eskerrik asko.
2023ko Frantziako turra Euskal Herritik abiatuko da. Lehen 3 etapak bere osotasunean gure lurraldetan hasi eta amaituko dira. Lehena uztailaren batean Bilbon hasi eta bertan amaitu. Bigarrena ordea Gasteiztik Donostiara abiatuko da. Eta 3. Zornotzatik Baionara. Euskal Herritarrok turrari ongi etorria egingo diogu. Eta turrak duen nazioarteko oihartzuna baliatuko dugu Euskal Herria nazioartean proiektatzeko. Argi izateko, Europako txoko honetan 7 lurraldez osatutako herri bat dagoela. Nortasun propioa duena. Europako hizkuntza zaharrenarekin bizi dana. Eta bihar gaueko 10etan Hamaika Telebistan Geltokia saioaren estreinaldia izango da. Aritz Ganboa izango da protagonista. Ikusi aurrerapen bat. Nondik gatozen begiratuz, nora joan nahi dugun jakiteko, ez? Horretarako gelditu egin beharra dago, hausnarketa espazio bat sortu beharra dago, eta hori da geltokia, ez? Geltokia da, gelditu eta nora joan nahi dugun jakiteko eremua. Eta topaleku horretan gogoeta guzti horiek bildu nahi ditugu. Gizarte eredu bati begira, ze alternatibak daude? Eta horren inguruan gogoetak egitea. Ez gogoetak bakarrik, baizik eta gainera alternatibak erakutsiko ditugu, alegia gogoeta horietatik abiatuta, dauden praktika, egitasmo, proiektu guztiak ezagutuko ditugu, eta horren beharra dagolako hain zuzen ere egiten dugu programa hau. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Lierren Eramaten abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez. Gure aldetik horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eu satarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Zer dakite astu noiek zure barne matxinadez mamuitira gailurrik ez. Ez dezatela esan merezi ez duzunik. Buzpana zapaltzen doktore zaren hori. Porrota planifikatzen, akatsak bikoitz ordaintzen, probatu alduzu zeure burua barkatzen. Zatela esan apurtu ezkinenik.